6 eguneko lasterketak izaten dira, non egun bakoitzien egin behar dudan kilometraje kopuru bat. Lehenengoko egunean 40, bigarrenean 50, normalean 40 bataz beste izaten da. Eguneko. Eta denetara izaten dire 250 kilometro. Eta daukaten beste ezaugarri garrantzitsu bat izaten da autosufizientzen izaten direla. Hau da, jentiak ulertzeko nik eraman behar dut motxilan 7 egun horietarako, lasterketak irauten duen 7 egun horietarako behar dudan guztia sobrebibitzeko edo. Eta esperientza guztietatik zein izan da gogorrena? Gogorrena inguru oso diferenteetan ibili naz. Baina bai bat esatekotan nondik etorri nintzen, ez dakit nola esan, kaltetuen fisikoki eta izan zen Amazonasetik, Oianetik. Oiana da leku gogorra, ederra da. Zetasuna gaitik edo... Bai, animaliak, landaretza, da oso leku aberatsa, ekosistema aberatsa da, baina oso agresiboa. Oso agresiboa eta lasterketa bera izan zen oso kompletoa. Korrikan, igerian, motxilarekin, eskalatu behar, lurrera jauzi, 5 pausura estropozu egin da. Izan zen aurrera egiteko zaila. Baina pena merez izan zauen. Bai. Baina aldi berean, bueltatuko banintz, egunen baten nora Amazonasera izango zen. Kuriosoak, bai, gogorra izan zen, baina etorri nintzen enamorauta. Gero eta gehiago kostatzen jate laguntzak aurkitzea. Aurten lehen aldiz jarri behar izan dute dirua nire poltsikotik. Lasterketa hauen izen ematea ibiltzen da beti 2.500 euro inguru izen ematea bakarrik. Ez datzu aspergarria iruditzen? Korrika egitea? Ez. Zerbaitekin gozatzen duzunean, inoiz ez da aspergarria. Orduen, azten korrika, errelajau egitenaz, baina nik uste dut ere berbalar egin dugula, ja. Eta hasi beharko garela, Ja, az baitezen. Venga, ba. Guazen, ba. Nik ezin doke jau, Jarraituzu, nitzako ja entrenamendua amaitu da. Bueno. Ongi, baina bihar gelditzen gara ordu berdinean, hementxe. Beste saiotxo bat egiteko. Ondo deritzozu? Saiatuko naz. Venga, bihar ikusten gara. Eskerrik asko, Julen. Arte, agur!